Bueno, zer deu. Zertan ez zara txukuna? Nik esango nuke, nik dakitela gauza guztietan naizela txukuna edo... Bai. Eske pentsatu beharko nuke zertan ez naizen txukuna, eta denbora beharko nuke. Ez, orokorren gauza guztietan naiz txukuna. Gauza diren bezala gustoko dut eta gainera natural ateratzen zait. Orduan, nik usten dut gehiago suposatuko lidakela txukunez egitea zerbait edo txukunez izateak baino. Bai, holaxe. Zer da zure lanaz jendeak esan duen gauzarik barregarriena? Bueno, ez dakit barregarriena zein dan, baina bereziki hasieran kuleroak nola tolestu zan ematen zuen gauzik garrantzitsuena. Eta noski, nik hartzen dutela antolaketa eta ordena kuestio psikologikoago bat bezala eta haratago joan gauza bat bezala. Eta garrantzia emate baiozu kamisetak nola tolestu eta bereziki kuleroak nola tolestu, barreztakin norbaitek egiten zu, niri frustrazio pixka bat jartzen zitzaidan egia esan. Eskerra ja gauzak aldatu diren zorionez. Marikondo ala zu, zein da hobea? Ez batak eta ez bestea edo biak, eske ez dut uste hobea edo ez hobea. Marikondo da ni baino askoz ez ezagunagoa, hori bai. Eta atera ditu liburu batzuk ondo daudela, naiz eta esan barra daukat azken aldian daraman aldaerak ez dik garrazi handirik egiten, ez bai da oso koherentean ere ustez. Baina nahizu, berak bertan. Baina hobea ez, bakoitzak daukagu gainera gure estiloa, ni daukat txukuntzen style esaten dut. Ai. Eta zer zaizu txukuntzea gustatzen? Eske dena. Dena gustatzen zait txukuntzea. Egia esan eri txukuntzeak ez dit inolako nagiarik ematen. Gustoko dut espazio kaotiko bat ordenean jartzea, orduan oso frikia naiz. Oso frikia naiz, gauza diren bezala. Orduan, bai, txukuntzea gustatzen zait. Gehiago esango nizueke, txukuntzen sortu nunean, badakizue negozioak eta enpresak horrelako branding naming eta mila historia egiten dituztela, eta esaten dena da ideia edo zera zaparradak, eta nire oso simplea izan zen. Neri betidanik galdetzen zidaten lanean edo beste gauzetan da, zertan zabiltza eta hementxe txukuntzen, eta orduan nola izena, txukuntzen, kitxo, errez. Zein da zure lanean aurkitu duzun objekturik arraroena? Herentzia bat egiten ari nintzenean, herentzia deitzen diot, norbaitek etxe bat herentzian hartu duenean edo jaso duenean, eta kasu honetan etxe hori hustu nahizun gerora alokairuan jartzeko. Eta pertsona oso okupatua zen, eta orduan nik kontratatu nindun, bertan zeuden gauza guztiak antolatu alizateko, baztertu, zeinekin geratu, zeinekin ez, eta gero etxea egokitzeko, alokairurako prest izateko. Eta, eske norbait hiltzen danerako, gomendiotxoa, hil aurretik, intzazue bazterketa zuen etxean, ze gero familiakoak gaizki pasa dezakete. Orduan, ez dizuet esango, ze badaukatorrelako sekretu profesional moduko bat, baina gauza oso kuriosoak aurkitzen dira etxetan. Oso kuriosoak. Zergatik galtzen ditugu galtzerdiak? Ofizialki, labadorak jan egiten dituelako. Errealitatea da, ez dakit, zintzilekatzen ditugunean agian naizak ematen ditugulako, korrika jasotzen ditugulako, ez dakit txakurra badaukazu igual txakurra jaten ditulako. Orduan gomendioa galtzerdiekin. Garbitzen dituzuenean, sare batean sartu guztiak, eta aukeran pareka sartu ja sarearen barruan. Eta modu hortara, inoiz gehiago ez dituzue galtzerdiak galduko, ze segurtatzen dizuet labadorak ez ditula galtzerdiak jaten.